hor dagoela zailkatuta dago laugarren leku horretan, hori jo baino puesto bat atzeago, baino hemen bate bestiei ez diote barkatzen, ez? Hemen urtean zehar normaltxu ibiltzen diren taldeak ere estropada honetarako hasi egiten dira eta hemen dago horren erantzuna, ez? 16 segundoko abantailarekin Pedreña, 16 minutu estropada hasi den eskerostik, eta hemen dugu Kalisto Presmanes gure inguruan, Pedreñakoen delegatua. Habéis sentenciado esta primera tanda, la ventaja es muy importante, Kalisto. Hombre, lógico, hemos empezado un putín muy igualados con goles, pero bueno, ya llegando a la Ciaboga ya sacamos 4 o 5 segundos y bueno, luego viniendo popando hemos sacado más tiempo. Tenéis una espina clavada desde el año pasado, muchos aficionados lo recuerdan además en su camiseta. Estáis súper motivados hoy, ¿verdad? Sí, está la gente motivada porque piensa que el año pasado fue una injusticia y bueno, viene la gente muy motivada. Muy bien, pues muchas gracias y a ver si rematáis la faena, que la ventaja es importante. No dirán lo mismo los demás, pero de momento creo que os toca disfrutar. Sí, a ver si mantenemos la distancia y luego a ver lo que pasa en la segunda tanda. Muy bien, muchas gracias. Kalisto Presmanesen hitzak, Pedreñakoen delegatua. 18 segundo orain Pedreñak hori 25 Zumaia, ia minutu batera 18 segundora Donostia Arraunlagunak. Zuloa handia da eta ez bakarrik txanda honi begira, esango nuke bigarrenari begira ere, Pedreñak markatzen duela hemen erreferentzia handi bat, eta bestetik Oriotarrentzat kolpea benetan handia da. 17 segundo Pedreñaren atzetik gaur, asko falta da, beste estropada oso bat, eta oraindik hemen pare bat minutuko lana ere bai, baina erabakigarria izan daiteke Pedreña eta Orioren arteko zuloa. Bai, oso erabaki gorra, hori, ez, gaur bilek txanda berdinean aterata, orezko txandan ezartzea lortuko balia, datorren igandean aukera berdintxoak, eta nik uste dut, oraindik naiz eta datorren igandean 20 minutuko estropada geratu tarte haundigila dela, 17-18 segundoko alde hori Pedreñak atera diona, ez? Eta hemen dugu Igon Lertxundi, Oriotarren presidentea, ongi hasi zarete Igon, baina puntetatik kanpora Pedreñak buelta eman dio estropadari eta errenta oso handia da. Bai, hori da, ondo hasi gea, 5. minutu arte aurre hartu dugu, segundu batekin, baina bueno, gero zubezen dezu bezala buelta eman ditue, aurre hartu digue, eta geota diferentzia ondillo aizegu eteatzen, 18 segundu, diferentzi oso ondila. Eta bueno, guk hori eskatzen genuen, no? Aber bigarrengo igandeako esperantzak jute ginen, eta horako diferentziakin zaila izango buelta matia, ongo diferentzionei. Eta, zamat eta hobeto bukatzeugen, baina, bueno, diferentzik handi dira. Vale, ederki, izango dugu demora gero lasaiago hitz egiteko. Mila esker Igon. Vale, eskerrik asko. Hor dira beraz, azken esfortzuak egiten denak, Pedreña eta Orioren artean 18-19 segundo, 27 Zumaia, 59 Donostia Arraunlagunak. Baserri, Pedreña erakustaldi ematen ari da. Erakustaldi handia, nik uste dute kako horregoten dela, Ziabog horretan, Ziabogara aurretik iristea eta aurrena ateratzea ondo oso garrantzitsua da barrurako aldean egiten den lana, ez? Eta nik uste dute hauek, talde hauek eta gehien Pedreñak bere alde daukaten are bai lehenengo txanda honetan, ez? Normalki eguerdi aldea ize pixka bat atera egiten da, eta nik uste dute talde gehienak nahi izaten dutela lehenengo txanda, eta lehenengo txanda duten ez, eta egiten nahi dien erakustaldeakin Pedreñak nik uste dute bideratuta oso lan txukuna egiten ari dela datorren igandeari begira, ez? Eta hor dira bukatzear Pedreñakoak, 19-23. Pedreñaren demora, 19-23, 72, gero bideo finixarekin zehaztuko dugu hau, baina Erne zuloa benetan haundia da eta... Zuloa eta denbora ona, Pedreñak egin duna. Bai, horita da bai. Orain hori jo, 21 segundo azkenean, 19-25. 19-25, 21 segundoko tartea. Egurra. Hor da Zumaia, 19-25. Oriorekin denbora kontutan hartuta, txukun xamar, ezango dugu, 20 minututik bera, 19-25, euren egin dute, eta Donostia Arraunlagunak dator horrek. Lana oso polita, Oriorekiko 10 segundo bakarra galtzea, nik uste dute Zumaia batetik lasai atera die eta begira ze erantzuna, Hor doaz Donostiarrak,
20-27 Donostia Arraun Lagunaken denbora. Beraz erne, lehenengo referentzi nagusia, lehen txandako garaiak markaturikoa Pedreñak 19 minutu 23 segundo. Hori da, bigarren txandakoek hobetu beharrekoa, bigarren jardunaldiari begira, errentaz aritzeko. Hor dira delegatuak, eta datu hauekin, eta irudi honekin, iragarkietara goaz gero, bigarren txanda izango duzue, zuzenean Euskal Telebistaz.